Oltzatik jeitsi berri den Oier Albizuri dugu gure artean, bera puntuez fundazioko presidentea da, Oier? Presidentia ez, proiektu ardura duna. Proiektu ardura duna, proiektu ardura duna. Horre, zuelan kia bire zuzen. Galoi ederra jarri dizut, eh? Bai, bai, bai. Bueno, iritsiko zara horretara ere. Parkatu, Oier, eta ezer baino lehen, eskerrik asko gure artean izategaitik, eh? Eskerrik asko. Bueno, ezer baino lehen, konta iguzu, nik uste puntu eus domeinua, nin nabilen saltxa guztietan bentzat, puntu eus daukago. Baina, zer da puntu eus domeinua bera eta fundazioa? Askoz arago doa eta. Bai, oza, pixkat, labur esan da, puntu eus da, puntu eus domeinua kudeatu eta zaintzen da ben erakundea gara. Gu gara fundazio bat, orduan, irabazi asmori gabeko fundazio bat, eta gukitzen duguna da, puntu eus domeinua kudeatzen dugu, eta gero domeinu horren zaintza bebai eramaten dugu. Fundazioan dauz patronatu bat, eta patronatuan kide ezberdina dauz, eta gaur-gaurko lehendakaritza daka Iñaki Goirizelaia UPV edo EHUn izenia. Horan, labur esan da hori, puntu eus domeinua da, puntu eusen tresna bat. Eta da, domeinua korrezkatzen da interneten euskara eta euskal kultura, baina hori bez, diferentzia hori erakundea eta tresan artian, ba, garrantzitsua da ditxia bai. Esan daiteke egiteranoan galdera inozo egia dela, baina bueno, zein harremandu puntu eusek zibersegurtasunarekin? Azkenean, domeinu bat bai da ingurune digitaleko tresna bat, eta ingurune digitalian gauzen egin ohikoa da, ez, edo oso zaila da eguneko egunean segurtasun hori bermatzia. Bermatu hitza potolua da, eguneko egunean guk ezin dugu bermatu erasorik ez dela gertatzen, baina bai aldogula bermatu da gure lana hori prebenitu edo pixkat horren gainean lan itxeko. Eta zibersegurtasuna, azkenean guke hiru planotan itxen dugu lan, badala lehenengo prebentzioan tresna ezberdina ditugu, beba itxen dugu lan behin erasoa gertatu danian neurriak hartzen ditugu horretarako, eta gero dakagu sistema bat, pixkate kuidatzen da bena, ba, eraso horiek ez gertatzea edo eraso horren jarraipena eta neurri horien esku hartze hori. Orduan azkenean zibersegurtasuna ezinbestekua da, azken aldian bebai erasoen kudeaketa honek garrantzia handiagoa dakalako, eta geroz eta, ez, ingurune digitalian geroz eta gehiago eta geroz eta gehiago gauzelako bebai. Horren inguruan hitz egin diguzu pixkatxoat, kau, ni hemen elkarrizketekin aritzen naiz, konexioak egiten, bagizu, streaming bikoitza egiten ari garela gaur zuzenean Bilboko La Terminal areto handi honetatik, eta beraz ez dut aukerarik izan zuen zuteko, ikusentzulek ziurrenik jarraitu dute, baina horren inguruan hitz egin diguzuak aso, ala zerren inguruan aritu zara gaur? Pixkat bi ataleta manatu aurkezpenal, elengo hitz egin dugu DNS abiruzka zuen inguruan, dala domeinu sistema jasotzen dabeen erasoen inguruan, azkenean gu ez, gizakia ez da gai interneteko IP-helbidea buruz gogorarazteko, orduan DNS sistemak itxen dago IP-helbide horiek izenak bilakatzen ditu, orduan zu gogoratze zara adibidez osakietza.uz domeinuataz, eta DNS sistemak horrezkatzen dago izen hori atzian dagoen zenbakien gatzik. Eta nik hitz egin dotaziera baten horren aurrian dauzen erasoen inguruan, eta gero .eusek zer itxen dago eraso horiek prebenitu eta kudeatu eta neurriak hartzeko. Eta gero, bukatu dut pixka ditzaiten Kaixo Mundua.eus proiektuan inguruan, dala... Horren inguruan galdetu barri zindik, eh? Badakit horregatxik. Dala webgunen garapen lehiaketa bada. Eta guk .eusen eskaintzen diegu ikaslei, DBH, batxiller eta lanbideziketako ikaslei baliabide guztiak, ostatatzea, domeinua eta baliabide guztiak webgune bat zerotikan sortzeko. Eta segaitxik sortu zen proiektua, azkenean gu kontura guinean gaztiak eta ni barnez, gu garela natibo digitalak. Baina gu ez dakigu teknologia sortzen, gara kontsumorako teknologia dakagu. Kontsumitzaile gara, kasu, ez? Eta orduan, helburua da, pixkat kontsumitzaile digitalizatetik, sortzaile digitalizatera pasatzia. Eta horretxikan sortu genuen webgunen garapen lehiaketa bat, baliabide guztiak eskaintzeko ikaslei, ba, bentzat, ja, DBH eta batxilleretik jakin dezaten, webgune bat zelan sortzen dan. Webgune bat zer dan, zertarako balio daben zelan sortzen dan, eta heltzen dira karrera edo beste lanpostu batera, jakin da, nik webgune bat dakititzen, eta sortzen da holan, eta holan. Eta horretan pixka torren inguruan hitz egin dobe bai, badalako garrantzitsua ez, gaztien egon kontzentziazio hori sustatzia sortzaile digitalizatetik, baina ez edozein modutan, sortzaile digitalizatia modu seguru baten bai. Eta horren inguruan pixka bukautu eta aurkezpena lehen. Ba, eskerrik asko, gaur bertara tortzaidik, zer egiten zaizuk aur hemen antolatutako montaje guzti hau? Izateko lehenengo aldean hau hemen, eta bai, pasada bat instalazio, gainera ez, lekua bat gatoke bat informala, formala, eta bai, oso guztora. Uztarketa hori, jokin bildarratze, eskuntza sailburuak ere esan du bere hasierako itzartean, ez da, goizeko beratzen erdietan esan du, ez da, leku baten bereziak gaudela, ez da, industriala da, baina erabat azpiegitura teknologikoak dituena, balioan
anitzeko esparru haundia da, eta hori ere bada zibersegurtasuna, eta hori ere bada teknologia, ez da? Teknologia denean dagoela, baita leku industrialetan ere. Bai. Ba, hori da. Eskerrik asko. Oier gaur gure hartan izateagatik, ziberleia, ekitaldi potolo eta hundi honen lehenengo edizio historiko honetan, lehenengo apeti historikoak. Eta espero dugu jarraitzea. Eta espero dugu ala izatea. Denon onerako zibersegurtasunean, denok ardura haundia dugulako. Zibersegurtasunan bai, baina baita .eus domeinua izatean ere bai. Dura gabe, gure atari digitalak ere euskalduna behar duelako izan, eta mundua erakusteko modu bat delako gu euskalduna garela, eta .eus domeinua dugula, bestelakorik, bestelako bizkarrik eman gabe, baina bakoitzak berea. Bestei, eskerrik asko, Oier Albizuri gaur gure artean izateagatik, .eus fundazioko proiektu arduraduna. Eskerrik asko, Oier.